Pasaden astean, martxoaren 8an, greba feminista historikoa izan zen. Eta ez bakarrik lan esparruan, baizik eta baita zaintzan, heziketan edota kontsumoan ere. Gaur, Iratxe Alvarez, ESK sindikatutik etorri da, gaiaren inguruan aritzeko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri, beti bezala. Eskerrik asko. Beno, zer erakutsi egin digu egun horrek? Nik uste dut batez ere zenolako indarra dugun emakumeok, ez? Oso egun polita izan zen, espero genuena, edo nik behintzat, espero genuena baino askoz handiagoa eta jendetsuagoa ere. Eta, beste egunean gertatutakoa, nik uste abiapuntua izan behar dela, daukagun egoera momentu honetan guztiz irautzeko eta aurrera egiteko ere, ez? Eta gero ere nik uste dut egun horretan indar berritu genuen, ez? Eta indar asko hartu genituen egun horretan aurrera jarraitzeko. Ze azkenean esandakoa aitzindaria izan zen, ez zen arratsaldeko manifestaldira mugatu, baizik eta gauza gehiago egin ziren. Egun osoko greba batei deitutak geuden emakumeok. Egia da hasieran, halako gauzak egiten diren bezala, ez? Hasieran igual modu apalago batean pentsatuta zegoela, edo ez genekien oso ongi zelan atera behar zen, zelan hori aterako zen. Oso greba ezberdina ere izan da, guretzako oso berria, sindikatuentzako ere greba lan egiteko momentuan bai lantokietan, bai gure delegatuekin eta afiliazioekin oso ezberdina. Sindikatuak ez ginen protagonistak greba horretan eta guretzako ere atzera pausu hori emotea, batzutan saia ere izan da, baina oso prozesu polita izan da zentzu horretan, oso berria, eta nik uste dut mugimendu feminista zoriondu behar dugula, egin duen lanagatik, egunagatik, noski, baina prozesu guztian izan duen paperagatik ere, ez? Nik uste dute erakutsi dutela beste moduan egin daitezkela gauzak eta ongi egin gainera. Gainera oso ikusgarria zen hori kalean ikustea jende ezberdin pankartekin eta bakoitzak bere laneko mezuekin, zela oso espontaneoa bakoitzak ateratzen zen azkenean amankomuneko helburu batekin, ez, emakumearen... Nik uste dut lehengo aldiz, feminista hitza aipatu dugunean edo aipatu denean, interpelatuak zenditu garela emakume guztiak, ez? Eta hori orain arte oso gutxitan lortu izan dugu. Egia da, eta hori Nafarroan adibidez oso argi ikusi dugu, azken urteetan, bai martxoaren 8an, bai azaroaren 25an, gero eta jendetsuagoak zirela manifestazioak, baina, klaro, ari gara hitz egiten greba batetaz, ez? Jendeak utzi behar izan dituela bere lanpostuak, emakumeok dugun egoerarekin gainera lan merkatuan, eta nik arratsaldekoa egia da izugarrizkoa izan zela eta kriston jendetza zegoela, baina nirik ja goizean ikusi nuenean zenbat jende, zenbat emakume bildu ziren horre Sarasate pasealekuan, ja, nahiko harrituta geratu nintzen, ez? Ez genuen ikuste inorketzuela imaginatzen horren besteko arrakasta izango genuenik. Egia da, egun horren aurretik, ja ikusten genuela sindikatuetan gurean behintzat jendea deitzen zuela, galdezka nola egin, separoak, zaizer, ja ikusten genuen mugimendua eta gero nik uste dut goraipatu behar dela greba honetan ere, izan duen planteamendua eta alaitasuna, ez? Jendeak ez zuen, asko dugu, greba asko egin ditugula, ez? Greba planteatzen dituzunean eta jendeari komentatzen dira greba bat egingo dugula. Egin ez behar dutenek inkluso haserratzen dira, baina honetan ez. Jendeak ongi ikusten zuen, ados zegoen, beste giro bat ikusten zen, eta nik uste dut alaitasun hori ere nabarmendu behar dela, ez? Eta helburua mundua etentzea edo hori planto horrekin bete egin zen? Nik uste baietz, ez bazen etendu ere oso zaila da hori neurtzea, ez? Batez ere bakarrik adibidez produkzioan, lan merkatuan, oso zaila da
emakumeak bakarrik planto egiten dutenean, baina nik uste dut hainbat sektoretan eta horretan ere ikusi genuen zenolako lanak ditugun emakumeak, gehienetan zaintza lanei lotutak ez, adibidez eskoletan, eskola gehienak gelditu egin ziren. Beraz horrek esan nahi du, hor badaudela emakume pilo bat, askotan gure inguruko eskoletan ikusi dugu nola naiz eta zerbitzu minimoak betetzera bere burua aurkeztu hainbat mutilak ez ziren nahi agatzen. Zerbitzu minimoietara, ez? Adibidez lehen hezkuntzako eskoletan, ez? Gero institutuan eta hori gauza ezberdina eta unibertsitatean ere. Baina, ez, hor nik uste dut alde batetik hori ikustarazi egin zen, eta nik uste greba honetan lehen aipatu dut ere, importantena izan dela prozesua. Zelan garatu egin den greba, zenolako askotan sindikatutan, nik egon naiz esaten behin eta berriz greba honen inguruan, grebak borrokatzen ditugula lantokietan, baina greba hau borrokatu egin da etxeetan, eremu pribatuan, bakoitzak bere etxean, bere familiarekin, bere bikotearekin, horre borrokatu dute emakumeok greba, ez? Eta hortik sortu diren eztabaidak, deserosotasunak, hori izan da, nik uste dut, grebak lortu duena, ez? Hori guztia azalaraztera, eta bai, Nafarroa gelditu zen, mundua gelditu zen, edo behintzat, eztabaida mahai gainean jarri genuen, eta hori nik uste dutela berez garaipen bat. Azkenean hori, lan esparru ezberdinetan, amantalak ere lehioetan ikusten ziren, adibidez. Bai, nik uste dut greba honek gainera arlo asko betetzen zituela, ematen zituen aukera asko, emakumentzako gainera adibidez lan merkatuan greba planteatzea oso zaila da, ez? Emakume langilei buruz hitz egiten dugunean, prekarizazioari buruz hitz egiten dugu eta prekarietateari buruz hitz egiten dugu. Beraz, oso zaila da emakumeei esatea greba atera behar direla daukaten baldintzekin. Gertatu zaigu sindikatuok adibidez esekak deitzen zuen lanustetara, ezen egun osoko greba, baina emakume askoi gertatu zitzaien lanuste horiek de facto greba orokor bat zirela, haien lan ordutegiak, lau ordutakoak zen, adibidez jantokietako langileak edo garbikuntza lan egiten duten emakume guzti horiek, askoentzat izan da berez greba orokor bat, ez? Bakarrik 3 ordu lan egiten dutelako, 4 ordu, nahi dute. Baina greba honek aukera asko ematen zituen, ez? Zaintzari buruz hitz egiten dugunean gauza bera, zaintzan greba egitea nik ulertzen dut ere zaila zela, baina behintzat eztabaida egonda hor eta kontsumoan gauza bera, ez? Kontsumoa gelditzea badakigu oso zaila dela, baina horre zegoen erronka eta nik uste dut emakumeok hori aurrera egin zuten horrekin, ez? Azkenean sistema zalantzan jartzea, ez? Sistema zalantzan bai, jartzea, emakumeak zalantzan jartzen dituelako, ez? Azkenean, sistema honetan emakumeok ez daukagu ezkara eroso sentitzen, ez daukagu irtenbiderik, eta ematen diguten irtenbide bakarra, bada prekarietatea, zaintza lanetan egotea, guri beti tokatzen zaigu zaintza lan horietan arduradunak izatea, eta, pixkat guzti horri buelta ematea, ez? Ez dugu espaziorik, eta lehen esaten genuen, ez? Lehengo aldiz feminista hitzarekin, ez? Emakume gehienak sentitu dira interpelatuak, azkenean guztiok ditugulako arazo berberak. Oso erreza izan da emakumeentzat terminologiatik aparte, asaltzea greba hau zergatik egiten genuelako. Badakite oso ongi zergatik beharrezkoa zen greba hau, ez? Bizitzen dutelako eta bizitzen dugulako egunero sistemaren zapalkuntza, eta gero ze izen edo ze etiketa jartzen diogun horri ez du horren beste garrantzirik, ez? Azkenean, esan duzuna, ez da bakarrik ezberdintasuna soldatetan, hori beti dela komentatzen dena eta existitzen da, baizik eta azkenean hori badirudiela lan batzuk emakumeenak direla eta gainera oso baldintza txarretan.
Claro, hori da, zaintza lanekin zerikusia duten guztiak edo gehienak emakumei leporatzen diete eta gaina da, askotan leporatu, porque egia da, igual eremu publikoan edo ordaindutak dauden lan horiek horretan aukera gehiago dituzula, baina pribatuan leporatzen dizkuzute horrela da, antzaz badaukagu gen bereziren bat, zaintza lanetarako prestatzen gaituena edo auskalo, ez? Eta gero ere guk ikusten dugu oso argi lan merkatuan ere kontziliazio plan guztiak instituzioen aldetik egiten diren saiakera guztiak orain arte eta oso datuak hartutak oso argi dago, lortu izan duten gauza bakarra da emakumeak zaintza lanetara behartzea. Hor daukagu kontziliaziorako plan guztiak, hori da lortu izan duten bakarra. Eszedentziak zaintzeko adibidez, 80% emakumeak hartzen dute. Hori aurren kasuan, baina pertsona edo pertsona nagusiak zaintzeko edo zaintza berezia behar dutenentzako hartzen diren beste horiek 80%, beraz hor daude ere horre ere ez dago ezberdintasun handirik, beraz. Azkenean ematen dizkiguten alternatibak ere ez gaituzte laguntzen, baizik eta hor sartzen gaituzte berriz ere, eremu horretan, zaintzaren eremu horretan. Eta gero, askotan entzuten da, eta nik ere ezagutzen dut jendea hori pairatu egin duena, ere haurdun egotea edo haurdun egoteko planak izatea horrek ere baldintzatzen dizu batzutan lanpostu batzuetara, enpresaren arabera edo buruaren arabera, baina horrek ere ematen du arazo bat dela. Ez, ematen du ez, arazo bat da. Haurdun geratzeko aukera izatea, batzutan ez da, ez da haurdun egotea. Nik uste dut emakume gehienei gertatu zaigula, eta hor nik sartzen naiz ere, gertatu zaialako lan bila jutea, eta egiten dizuten elkarrizketa horretan, galdera horietako bat izatea, ia ama izan nahi duzun, edo ama zaren, eta ama baldin bazara, zelan antolatuko zaren lana egiteko, ez? Nik ez dut uste dagoen gizonik halako galderarik egin diotenik inoiz, ez? Naiz eta aita izan, naiz eta gaina berdin dio, naiz eta gizon bat agertu 12 seme-alabekin, ez diote inoiz galdetuko, zelan antolatuko zara zu 12 seme-alabekin, ez, lan egiteko. Hori gertatzen da, baina eske lehen hitz egiten nuen instituzioei buruz. Ez dute ezer egiten hori nolabait ekiditzeko. Azkenean, orain momentu honetan adibidez daukagun amatasun permiso horiekin, batetik oso txikiak direla, baina bestetik emakumentzako pentsatutak daude, ez? Guk beti esan dugu eta eskatu izan dugu aitatasun eta amatasun permiso horiek berdinak izan behar da, derrigorrezkoak, askotan langileen eskubideak derrigorrezkoak izan behar dira. Derrigorrezkoak ez baldin badira, ez dira betetzen. Nik pentsatzen dut orain oporrak derrigorrezkoak izango ez balira, nik uste dut hemen ez genuela oporrik hartuko inork ez, ez? Orduan, batzutan eskubideak derrigorrezkoak izan behar dira, eta honetan oso argi dago, eta ja, biok, ez, kapazitate hori izatekotan eta aukera hori izatekotan, ja galdera hori ez da sortuko, emakumeak haurdun egon daitezke, baina permisoa bai batak zenbeste hartuko du adibidez, ez. Horrek, gainera, ikuste dut gizartearengan egiten duen gaur egun daukagune amatasun permiso horiek, egiten dutena, eske, ez, emakumeak haurdun gelditzen dira eta gero hartzen dituzte halako permiso luzeak eta normala da, ez, normalizatzen dugu diskriminazio hori ere, ez? Bai. Eta gainera hori zaintza lanarekin lotzen gaitu, haiek ere zaindu beharko dute umea edo... Bai, azkenean gizartean oso erretutak dauden ideiak dira eta ideia matxistak. Bai. Eta, esan duguna, martxoaren 8 egun historikoa, baina hori hasiera bakarrik ez da. Bai, hasiera bakarrik ez da, nik horatzen dut, egun luzea izan zen, oso goizetik aurreko gaueko 12 kaleetan ibili ginen eta berandu bukatu gunen, ni behintzat nekatuta ez, eta iritzen zenean sareetan goratzen du jarri nola, greba bukatu da, iraultzazten da, ez? Nik uste dut
hortik indarrak arte behar ditugula, aurrera jarraitzeko, eta baita ere, gero bakoitzak bere esparruan, eta bere, gure kasuan, gure sindikatuan ere, erreflexioa egiteko eta barrura pixkat begiratzeko. Askotan, halako gauza maximalistak edo oso erraz bitzen gara horren inguruan, baina nik uste dut erronka hemen dagoela gauza txikietan, ze egiten dugu guk, berdintasunaren alde, eta zer egin dezakegu gure esparruan eta guri dagokigun horretan, ez bakarrik besteak interpelatu, hori bai, noski, baina gurera ere begira, eta sindikatuan adibidez, uste dut horre erronka handia dugula, guztiok, baina nereari buruz egiten dut, ez? Uste dut lanean jarraitu behar dugula, hor ikusi genuen oso argi emakumeok esaten zigutena, eta esaten interpelazio zuzena zen gizarte guztiari. Eta gizartea osatzen dugun eragile eta erakunde guztioi, ez? Eta nik uste dut erreflexio hori egin behar dugula, erreflexioa eta gero lana hori gauzatzeko. Ekintzak azkenean. Hori da, askotan ez, hitz egitea gustatzen zaigu pilo bat, batzuei, bestei baina askoz gehiago, baina bueno, ez, nik uste dut hori ekintzak egin behar dira, eguneroko lana, eta aurrera pausuak eman behar dira. Eta, bueno, hori esan, azkenean oso zabala da, baina bai, ere oso zentzu ez dakit nola esan. Erraza da ulertzeko, ez da gai konplexua, baina azkenean eskubideak dira, eta bermatu behar dira, eta lase da. Eta egunerokotasunan landu behar den zerbait, zuk esan duzun bezala. Bai, eta gero ere beti batez ere berdintasunaren gaiarekin eta diskriminazioari buruz hitz egiten dugunean, beti lasaiago elitzen gara diskriminatzaileak besteak direnean, ez, baina gu ere barrurako lana egin behar dugu, ez? Eta nik, bai, ez, esekaren ordezkaria bezala, nik badakit esekan lan handia dugula oraindik, niri edo gehien gure sindikatuan gaudenoi gustatuko litzaiguken sindikatu feminista baten alde lan egin behar dugula, eta greba honek gainera nik uste dut sindikatuentzat edo guretzat behintzat oso polita izan da, prozesu guzti horretan asko ikasi dugulako, eta derrepente ontzat ematen genituen gauza asko berriz plazaratu dira, keskazko, salantza asko delekatuen aldetik, eta uste genuen horiek bat zirela, jorratutak genituen gaiak, eta asumitzen genituela, eta ez. Orduan, gu konturatu gara, lan asko dugula ere gure etxe barruan, ez? Horre kontzientziazio lana eta egiteko moduetan. Azken finean, sindikatuak lan mundua gizonen mundua da, eta sindikatuak nolabait horren erreflexua dira ere, ez? Eta zentzu handi batean, gero eta gutxiago, baina oraindik ere gizonen mundua da, sindikalgintza, eta hor badugu lan handia, ez? Bai, gizarte azkenean, ez? Bai. Bai, gizonek ere ekitakoa, gizonentzat, eta bai, aurrera pausu handiak eman dira historian zehar, baina, hor daukagu froga, oraindik asko dago egiteke, aldatzeko. Bai, eta horretan danok, ez? Badugu zer eginik, bai gure lanetan, gure eragiletan, etxe barruan, ez? Kanpoan, hori da. Bizi gara gizarte berberean, bai, eta guztion lana da, bi aldetatik. Bai, hori da. Eta adibidez, sindikatuetan hori aipatu egin duzula, zenbait gauza normaltzat hartzen zirela edo kasu handia egiten ez zitzaiela, hori asumitzen zirelako, esate baterako, adibidez guri kostatu zaigu asko asaltzea zerbaitik greba feminista zen eta bakarrik emakumeak zuten parte hartu. Eki batek esaten zidan greba honetan agerian geratu direla gizon feminista gaiago gizonak baino, ez? Jalako zehaz esaten, baina da, askoi
kostatu zaie ere hori ulertzea edo bueno, eta sortze duen gauzak eta eztabaida piztu egin da, eta nik uste edo batzuetan ez dutela ikusi horren diskriminazio handirik zegoenik, adibidez, halako gauzak behin eta berriz azaldu behar izan ditugu, eta hor lan potentea egin dugu, eta ere jarri gaitu ispiluaren aurrean, eta hori ere oso garrantzitsua da. Mugimendu feministak greba honekin egin duena, niretzako oso garrantzitsua izan da, gure begira ere, ez? Ispilu baten aurrean jartzea eta ikustea zuk ere dituzula, ez? Edo zure eragileak ere badituela halako jokaera matxistak edo behintzat feministak ez direnak, eta askotan matxistak direnak. Hori ere nik uste garrantzitsua dela, eta gero ere mugimendu feministak jarri gaitu oso egoera berezi batean. Greba bat izan da sindikatuok atzera pauzu bat eman behar izan dugu, eta haiei utzi protagonismoa. Askotan hitz egiten dugu gizonen protagonismoari buruz beti nahi dutela lehenengo lerroan egin, baina sindikatuek gertatzen zaigu ere. Beti nahi dugula eragile bezala lehenengo lerroan egon, eta honetan bigarren batean egon behar izan gara. Eta, bueno, beste modu batean landu izan behar dugu greba, eta saiatu gara, ez da nik uste lortu dugula, baina beste aukerak ere ikusi ditugu, eta nik uste asko ikasi dugula. Bai, bueno, behin eta berriz errepikatzen ari duguna, eta da hori oso berezitasuna edo berezia izan da hori azkenean gizarte guztian dagoen zerbait da, emakumea, eta gizarteko emakume guztiak pairetzen dugun zerbait, eta sindikatuetatik, edozein kolektibotik azkenean ere protagonista gara. Ez zaret izan hori protagonista esaten duzun moduan, eragile moduan, baina azkenean parte izan zaret ere guztiok bezala. Bai, hori da nik uste, zuk izan duzuna ez, esan dugu ere lehen, greba honek lortu duen batasuna, ez edo? Eta interpelazio hori ez, emakume guztiak deituta geuden grebara, eta horrela ulertu dugu gainera ez, eta batzuetan harritu, ni lehenengo greba baino lehenagoko egunetan, ez da bakarrik egoitzara deitu gure afiliazioa hori ja normaltzat hartu dezakegula, bezik eta kaletik jun eta jendeak galdetza, ez eta greba zela behar dugu, ez da, derrepente imaginatzen ez dituzun pertsonak edo horren ideologizatutak ez dauden emakumeak, edo derrepente, eta gainea izan da, azkenengo momentuan ere erabaki asko hartu dira, ez? Azkenengo astean ja jendea hasi da mugitzen, emakumeak animatzen hasi dira, eta bueno, ere ahalduntze ariketa bat izan da emakumeentzat, ez? Ez da erresa lanean ezatea, ni beharrez nator. Eta derrepente, batek esaten du ni beharrez nator, eta beste bost esaten dute gu ez da ere, ez? Nik uste dut horre egon dela gakoa, ez? Emakumeak sentitu direla honen parte, eta horrela jokatu dute. Bai, elkartasun handia. Bai, azkenean feminismoa elkartasuna da, ez? Horren inguruan ez daukat inongo dudarik, baina egia da edabideetatik, edo hainbat edabideetatik, sare sozialetatik, eta hainbat halakoetatik jasotzen dugula, edo feminismoa jasotzen duela eraso pilo bat, eta oso gutxiztuta dagoela, eta azken urte honetan junda indarra hartzen, eta nik uste dut lortu duela hori ez, emakumeak interpelatzea, eta... Baina baita askotan agian gaizki ulertzen delako, galdetzen dut. Bueno, nik ez dut uste, esan nahi dut, halako iritziak dituztenek, nik ez dut uste gaizki ulertzen dute, nik oso ongi ulertzen dute, baina ez zai interesatzen zein den bere esan nahia asalaraztea, asko erosoagoak daude bere dinamika horietan, eta, bueno, haien kontu nik uste dute, gainera emakumeak erakutsi dute sortzian, ez? Oso argi daukatela, daukagula zer den feminismoa, eta zertarako balio duen, eta nik uste dut ere,
horren kontra egon direnak, eta ikusi dugu hainbat alderdi, atera behar izan direla, ez, plazara, esatera, bueno, igual no estan tan locas, ez? Hori ere, eta behitu horrek ere, nik uste dut, greba honek izan duen gauza importantea dela, ez? Nolabait, danok, lehen esan dizut, ispiluaren aurrean jarri gaitu, baina baita ere, behartu gaituela posizio bat hartzera, ez? Guztiok bai sindikatu, bai alderdi politiko, danok izan behar izan dugu posizio bat, jarrera bat, greba honen aurrean, ez? Eta hor, nik uste maskara asko ere erori direla, ez? Bai, hor daukagu ere adibide garbia esan duzuna alderdien inguruan. Bai. Eta eta azkenean elkartasuna, ez bakarrik emakumeen artean, baizik eta gizarte osoan. Bai, hori ere, den aipatzen nuen, zaila izan dela sindikatu, gure sindikatuaren zautuetzat, nik uste besteentzako ere ez, baina batzutan greba hau azaltzea eta esplikatzea gure afiliazioari, batez ere gizonezkoei zenolako greba zen, bakarrik emakumeak, baina azkenean ulertu dutenean eta konpartitu dutenean greba honek planteatzen zituzten hildoak eta bar, nik uste gehienek oso ongi ulertu dutela eta oso garrantzitsua izan da ere, adibidez, eta nik sindikatu bezala lantokietan, gizonezkoak emakume hori eman dieten babesa eta elkartasun hori, ez? Ni ez nago greban, eta gaur nire papera bada, lanean egotea, greba hau babestea modu horretan, zaintza lanaz arduratzea, ez? Eta greba hau posiblea izatea, ez? Eta hori ere oso garrantzitsua da. Azkenean, lehenengo lerroa guztioi gustatzen zaigu, baina bigarren lerroa ere oso garrantzitsua da, ez? Nik esaten nien greba horretik, urte asko eman ditugula bigarren lerro horretan, eta benetan leku hartzen baduzu eroso ere egon zaitezke, ez? Oso animatu eta bigarren lerro hori garrantzitsua da ere, eta nik uste dut horre ere gizonekiko elkartasun hori nabaretu egin dela. Bai, azkenean helburua ona baldin bada, ez? Bai, eta nik uste dut egia da batzutan batez ere feministoi kostatzen zaigula pedagogia hori egitea, baina batzutan egin behar da, ez da beharrezkoa, nahi ez duena ez du zertan egin behar, baina batzutan nik behintzat hola sentitzen dut egin behar dugu, eta bueno, pedagogia apurtxo bat egiten nik uste dut danok ulertu dezakegula. Gainera oso argiak ziren greba honen hildoak, oso ulertzeko errazak eta oso agerian. Egia da, igual gizonezkoei gehiago kostatu zaiela, haiek ez dutelako bizi hori, ez? Baina emakumentzako oso erraza izan da, danok identifikatzen ginelako horraipatzen ziren hainbat gauzekin, ez? Bai, bueno, esan duzun, azkenean batzutan gauzak asumitu egiten dira, baina gero azale mahai gainean jartzen direnean, ba egia da, horrela da. Bai, hori da, ez? Eta batzutan lehen ere esaten nuen terminologia pixkate baztertuta, agian antikapitalismoari buruz edo kontsumismoari buruz hitz egitea, pixkat atzera egiten duzu, baina, klaro, zuk badakizu, nik uste dut emakume guztiok oso argi daukagu, adibidez, telebistan ematen emakumearen irudiaren inguruan ematen duten irudibera hori, erabiltzen gaituztela, gure gorputzak erabiltzen dituztela saltzeko, emakume guztiok beldurra sentitu dugu inoiz bakarrik emakume izateagatik, erasoak pairatzen ditugu, egun ere ez dut izango, baina askotan eta sentitu ditugu, lanean ere sentitu dugu diskriminazio hori, bai soldataren inguruan, baina beste motatako diskriminazioak ere. Agian terminologia, ez, bakarrik horri buruz hitz egiten badugu, ez dira interpelatuak sentitzen, baina, klaro, hain agerian dago gertatzen ari zaiguna, nik uste horre erreza izan dugula, eta gizonei egia da, kostatu zaiela agian hori ulertzea, baina azkenean ulertu dute eta hor dago. Ba, mil esker, Iratxe. Zuei.
Eta esan bezala oraindik asko dago egiteke. Bai, asko dago, baina bueno, gero eta gehiago gara, beraz, bidea bintzat hasita dago eta elkarrekin egingo dugu, seguro. Hurrengora arte eta mila esker. Zuei.